Lanuzteak egin dituzte Orozkoko Artiatz lantegiko beharginek, langile bat kaleratu dutela salatzeko. Hemen gaude ikusten duzuenez, Artiatzeko direkzioa langile bat kaleratu duelako. Bere kaleratze argudioak dira, gizon honek bere lan egiteko modua txartoagoa egin duela, bere produktibitatea gutxitu duela, eta gure ustez hori ez da egia, ze gizon honek ez dauka inolako abisurik, ez dauka inolako beste aperzibimenturik, ez dakit, hemen egiten ari dutena da azken urteotan, gutun bat bidali, nola esaten den, buenas konduktas hori, hori. Esateko txarto egin duzula zerbait, edo azaltzeko nola egiten diren gauzak, eta guzti hori. Esaten dute ez dela mehatxua, ez da ezer, baina guk ikusten dugu horrelakorik ez dela egia, ze hauek egiten dutena da intimidatu jendea, eta ikusten dugu azken urteotan jende ugari kaleratu nahi izan dituzte, baina gure aldetik borrokatu egin gara eta borrokatu dugu asko, eta horregatik lortu dugu batzuk bai, baina beste batzuk ez tamalez, sartzea berriro lantegira. Esan dezakegu direkzio hau Artiatzekoa tamalez dela azken urteotan egiten ari duten eginkizun horiek edo akzio horiek esaten zutela ez zutela berriz egingo, ze beste modu batera jokatu nahi zuten, baina ikusten dugu ez dela egia, ze gizon honek otsailetik hona zen Artiatzeko langilea, eta 6 hilabete ostean kaleratu dute. Aber nola saldu dezaketen, gizon honen maila gutxitu egin dela, ze enkargatu bezala preparatzen ari ziren. Sindikatuek beranduago jakinarazi dutenez, zuzendaritzak barruko eskirolak baliatu ditu lanuzten aurka egiteko. Lan ikuskaritzan salatu dute gertatutakoa.